Espainiako bigarren errepublikaren garaian, gizartea gero eta polarizatuagoa edo bananduagoa zegoen. Banaketa honen faktore nagusiak 4 izan ziren. Elizaren eta estatuaren arteko banaketa, nekazaritzaren legearen erreforma motela, eskuinaren gorakada eta fasismoaren beldurra, eta 1934ko urriko iraultza. 1933an hauteskundeak deitu zituzten, eta kasu askotan, maizterrek edo nagusiek agintzen zieten beharginei botua nori eman. Beste kasu batzuetan, botoa erosten zieten. Zuzemo testazu, zema ladrillo, zuzema zemento, no gehien emoten zonak, haixentzako botu. Baserritarrak, maistarrak, genealien izatezien, nausiak esan zu golokoi bota behiozu. Bota ziniotan, bat dute tarra zaioaten persona zaharrak eta, eskak eta, anego zen propietario handi, Zakadiaz, Olivales. Etorreatan, dire, botoa mogurzu geguri eta nik ezen izu botorik emun zen. Badak izu ondo, nire egite puntu zelango dira ustu gemut izan bota zinioa dela testela eta nire botorik enoatzu agintan. 1933ko hauteskundeak heldu zirenean, ezkerreko alderdiak oso sakabanatuta zeuden, eta eskuinekoak elkarrekin joan zirenez, hauek irabazi zuten. Ondorioz, eskuineko CEDA, Confederación Española de Derechas Autónomas, gobernura hurbiltzen hasi zen. Errepublikaren lege batzuk bertan bera utzi eta Elizaren eta armadaren rolak indartu nahi zituztenez, ezkerrekoak beldur ziren fasismoaren antzeko sistema autoritario bat ezarriko ote zen, Alemanian eta Italian bezala, eta gatazkak ugaritu egin ziren, bai gobernuan eta baita kalean ere. Gauza oso nahastu bat zeon. Osea, que son nazionalistan, ordun PNV esaten nazionalistas, Partido Nacionalista Vasco, PNV esaten. Eta bestia zian sozialistas eta komunistas. Eta zion pikeikierria, baina borrokan, 1933aren ondoren, oso eskuinekoak ziren 2 ministro sartu ziren gobernuan. Honek gizartea astindu zuen, batez ere Asturiasko mehatzetako langile mugimendua. Ondorioz, gobernuak militarrak bidali zituen, Franco buruzela, eta errepresioa oso gogorra izan zen, milaka hildako eta atxiloturekin. Euskal Herrian, gatazka nabarmenenak Eibarren eta Arrasaten izan ziren, eta hildakoak ere egon ziren. 1934ko urriko iraultza deitu zitzaion. Republikako zera gobernu eskumak ipini zituen zerian, da gauza ez bia moruan, da jaleuan zebizen. Da haura zereke, holan zehiru, hemen jaikein bia gonen kontra, da alfan deuk ikusten izuan, zerak preparatzen, eskuko bombak eta. 5 de octubre de Zuan, el 34, Zuan, revoluzioa. 34an. 5 de octubre. 34an eskubikoak irabazi zuen, gaizki ginealako partituta guen eskara eta eskubikoak irabazi zuen da orduan duelen generala deklaratu zen. Deklaratu zokojetek, klaro kaballero. Gutzubaiat zortzigu gatu getu zen. Taierre biltzen gina piketiak. Lanen hasita gutxira, guardia santuak. Queda usted tenido. Pegaste con nosotros al ayuntamiento. Eibarren otubreko revoluzioan batero hil zituen. 3 kondena zituen a pena de muerte, gure juizioan. Ni nou 25 años hemos estado. Hortxe pasibo getxigaren. Eman tiro bat bejaurtu dina, horre pasibo getxigaren. Eibarko danak sartu zituen, gizon guztia sartu zituen preso Pamplonan. Revoluzioan. Bai, da gero elezinuak etara zituen. 1936ko otsailean, hauteskunde orokorrak deitu zituzten, eta ezkerrak irabazi zuen, Frente Popular izeneko ezkerreko koalizio batekin. Eskuinetik eta eskuin muturretik, CEDA berriz ere, bloke nazionala osatuz. Frente Popular zen Partido Comunista, CNT,
Republicanos. Baina sozialista zela enkaun eskarmentu eta ezkerrak, forma duzan Frente Popular, komunistak eta danak, da orduan ezkerraketara eben zera, majorixia. Frente Popularrak gutxigatik irabazi zituen hauteskundeak. Gobernuak urriko iraultzan preso egin zituzten pertsona guztiak amnistiatu zituen, eta hainbat neurri bultzatzen hasi zen berriz ere. Lurren banaketak, langileen aldeko politikak eta armada buruzagien rotazioak esaterako. Kalean, tentsioak geroz eta handiagoa zen. Gerrai etortzeak horre malaletxean dige hartutu zen, aurru urtetatea. Batak karlistie, besti nazionalistie, eta boto harrapatzen bata bestiei. Uztailaren 13an, Jose Calvo Sotelo eskuineko buruzagia hil zuten, eta 4 egun beranduago, Marokon zegoen armadak, Franco buru zuela, altxamendu militarra hasi zuen, eta naiz eta ez zuen arrakasta handirik izan, Espainia 2 bandotan zatitu eta gerra zibila hasi zen bapatean. Azkeneko hiltzuena gaina uste, Calvo Sotelo uste zala, karlista zoitako esan. Dua bilda handi bela lertu zan. Gerra targo zelekin aurketzen pentsatzen. Baitxuria derexia movimentu eban da ejerzitua zelan eban ia preparautan, prietu beti izate eban. Kontuz, hemen militarra zubel bat zera joiazak eta. Republikiak ezin izaeban, ejerzituan puesto principaletatik, da administrazioak puesto principaletatik, fascistak bialdo. Hoxe ezin izaeban konsegiru. Da gero, atzenian gero, eurak, zubele bauzian da eurak, eruen aurrera gerra zibila.